Ze ederra izan den. Ze interesgarria gure gazten ekarpena. They have inspired us. Oso asko inspiratu gaituzte gazteek, eskerrik asko. Davidek eta nik aukera izan dugu. Hainbat aurkezleren gandik jasotzekoa. Ba, laburpen bat, gertatu denaren laburpen bat. Hau da, espiak izan gara saio hauetan, ikusteko zer ari zen gertatzen. Ondo behatu dugu, esan diguten guziari erreparatu diogu, eta 8 gai azpimarratu ditugu. Lehenengoa da, onartzea gazteek inspiratu egin gaituztela. Ulertu egin behar ditugu gazteak. Ulertu 11 posibilitate aukera daudela. Etorkizunerako gu hezkuntzaren mundutik gatoz, ez gaude hemen gaitasun eta jakintza teknikoak eskaintzeko, ez. Beraien errezetan magiko horretan ikusi duguna bestelakoa zen, ez? Ikusi dugu konpasioa edo lankidetza, ez hitzaile gisa gizakia bere osotasunean hartu behar dugu. So garrantzitsuak dira trebezia sozialak, ez? Hoiek dira saioetako ondorietako batzuk eta orain hitza emango dio Davidi. Eskerrik asko gaztei. Nik EFTP-ari buruz hitz egin nahi dut. Ze azken egunetan ikusi dugunaren arabera, argi geratu da oso garrantzitsuak garela etorkizunarentzat, gure planetaren etorkizunerako. Herrialde bat guztiek izan behar dituzte gaitasun teknikoak eta beste gaitasun zabalago batzuk ere, hain azkar aldatzen den lan munduari egokitzeko, teknologiari egokitzeko eta guztiari egokitzeko. Ez bada orain EFTP-aren unea ez da inoiz izango, beraz, entzun arazi gaitezen, gure buruaz arro egon behar dugu, ezinbestekoa bai da, gure herrialdeen eta planetaren etorkizunerako, horrek izan behar du etorkizunerako plataforma. Horretaz gain, ikasi dugu edo gogorarazi zaigu, desikasi eta berrikasi egin behar dugula. Beti dago aukera, bizi osoko, mozoan zehar ikasteko. Hainbat eztabaidetan aipatu da, etengabeko ikaskuntza, bizi osoko ikaskuntza, garrantzitsuago izan behar duela. Ez litzatekeela adin muga bat egon behar, hezkuntzaran sartzeko, hezkuntza sisteman sartzeko, adibidez, beken bitartez, diru laguntzen bitartez, edo programa berri batean parte hartzeko. Bizi osoko ikaskuntza, funtsezkoa izan beharko luke, ze gertatzen ari dena, munduan gertatzen ari denaren arabera, ikasi beharko dugu desikasten eta berrikasten, eta koronavirusa adibide garbia da, jende askok COVID-aren aurretik ez zekiten teknologiaz ezerrez, eta ikasi behar izango dugu Zoom bitartez edo Teams bitartez elkartzen, hori berrikastea da, ez da hori baino ezer gehiago. Oso garrantzitsua izan da hori. David. Sector that kind of feels a bit hard done by, aren't we? The schools and the universities get so much airtime, they get so much attention. Everyone knows what a school is. Everyone. Eta hainbeste arreta duena. Mundu guztiak daki zer den unibertsitate bat, baina EFTPA, ba, asko ez dakite zeri buruz ari garen izketan hori esaten dugunean. Eta askotan pertsona asko daude. Ba, institutu teknikoa ezagutzen ez dutenak, hezkuntza teknikoaren indarra ezagutzen ez dutena. Batzuk ere ez dute ikusi ze grina, ze punta-puntako teknologiak duten tartean. Eta urrats bat eman behar dugu aurrera, gu liderrok ere bai. Eta boza goratu behar dugu, garrantzitsuak gara, unibertsitateak bezain garrantzitsuak, baina askotan ez dugu horrela jokatzen. Beraz, arro sentitu behar dugu geure buruaz, bai.
eta espazio hori erreklamatu behar dugu. Horregatik, liderrak eta ez bakarrik irakasleak, baita ere politikak diseinatzen dituztenak, Europar Batasunak, UNESCO, lider guztiok denok elkarrekin lan egin behar dugu, merezi dugun espazioa hartzeko. Eta hor oso eroso sentitu behar dugu gainera. Eta inplikatu egin behar ditugu enpresa buruak, eta lagundu egin behar diegu garaipena izaten. Gero eta gehiago erakarri behar ditugu enpresa buruak hezkuntzan. Behar dugu kapitalizatu, beren esperientzia kapitalizatu, industrian duten esperientzia. Eta gainera, tartean parte hartu behar dugu, beraiek ere kompetentzia berriak emateko, ikasle kompetentzia berriai emateko. Horretarako elkar ekin behar dugu makina eta teknologia berriekin. Eta horrela, gure ikasleek etekin aterako dute hortik. Gainera, esploratu egin behar ditugu partenariatuak sektore publikoren eta pribaturen artean, komunitateko enplegatzaileen artean, haiek ere komunitatean garatu dezaten. Hemen kontua ez da bakarrik haien industriak etortzea eta lana ematea, baizik eta baita ere komunitatean parte hartu behar dute hainbat programa erabiliz. Beraiek ere ezitzaile gisa, lider gisa, beraz, enpresa buruak inplikatu egin behar ditugu, ere bai, programak diseinatzen dire momentuan. Gure gobernu batzarrek ere egin behar dute, mikrokredentzialei buruz ere hitz egin dugu. Ikastaro laburrauek egiten ari gara industriaren beharrak asetzeko, enplegatzaile hauen beharrak asetzeko. Horregatik insistitu egingo du, gero eta gehiago erakarri behar ditugu enpresa buruak. Eta gainera, institutuek ere gehiago parte hartu behar dute. Hor daude ez bakarrik irakasteko, transizioaldi baterako, gu eskolara joaten gara eta gaitasunak ikasten ditugu, ez. Izan behar dugu funtsezko eginkizun bat komunitateetan, garapen ekonomikoan. Self-employment. They can support employers. Ekonomian, enpleguan, horrela ere komunitateei lagundu ahal izango diegu, donak esan duen bezala. Esate baterako alderdi kulturalak landuz, antzerkia, kirola, ekintza sozialak, ere bai. Eta garrantzitsua da komunitatea gure zentroetara eramatea. Baina inteligenteak izan behar dugu, erakunde garen aldetik. Eta profil hori landu behar dugu. Eta aldea markatu komunitateetan. Zeren eta Erresuma Batuetan esaten dugu, erakunde horiek ainguratuta dudela, koletxe bat ez balin badago komunitate batean, ba, beharrezkoa da koletxe bat izatea, ez? Ez balin badago eskola bat, ba, ez dago komunitaterik. Eta ez badago koletxe bat, eta ez badago institutu tekniko bat, ba, ez da benetako komunitate bat izango. EFTP eta etengabeko ikaskuntzan eskatzen digu etengabeko sarbide izatea hezkuntzara. Eta hori funtsezkoa da gure erakundeentzat ere, bai, inklusioa funtsezkoa da. Asko hitz egin dugu horren inguruan, baina lehen bezala jakin behar dugu zer esan nahi dugun inklusioari buruz hitz egiten dugunean. Inklusioak esan nahi du inklusiboak izan behar dugula baita ere gure espazioetan, gure lan lekuetan. Eta nola izan inklusiboak? Pertsona bakoitzak sentitu behar du, nonbaitekoa dela, zerbaiten parte dela kulturare kanpoan utzita. Erakarri egin behar ditugu gure kideak parte hart dezaten erakundeetan, sustraiak senti ditzaten, eta errotuta egon daitezen, eta inklusioari esan nahi bat emateko. Eta azken puntua da, zer esaten dugu azkeneko puntuak, ba, kanpaina egin behar dugula, bi egun hauetan argi gelditu zaigu, parte hartu behar dugula, boza goratu behar dugula, hor kanporatera behar dugula, eta egiten duguna zitze egin behar dugula. Funtsezkoa gara etorkizunerako, lan mundua aldatu egiten da, eta teknologia ere bai. Hori guztia hor dago, gertatzen ari da. Eta gure erakundeek parte hartu behar dute, eta haiek behar dute motor, akulu bat izan horretarako. Herrialde askotan, ezaket guztietan den, baina uste dut inork ezin dezakela esan dena perfektua, denik inork ez dugu esan, ez da? Askotan gure institutuetan, gure zentroetan,
iruditzen zaie ez dutela baliabiderik, ez dutela baliabideterako sarbiderik. Horregatik, mundu mailako federazio honetan oso garrantzitsua da bermatzea nola egin dezakegun aurrera EFTP-ak aurrera eramateko, hezkuntza eta prestakuntza tekniko eta profesionala alegia. Nola hobetu gure konfiantza gizartean dugun leku horretan? Ze funtsezko eginkizun dugun? Beraz, egin dezagun kanpaina denok batera. Eta bermatu dezagun datorren mundu mailako biltzarra hau bezain ona izango dela. Hiri ederra da gainera. Eta gainera elkar gaitezen aldian behin Teamsen edo Zoomen partekatu alizateko, sektore gisa batak bestea laguntzeko. Horrela, berriz ere, elkartzen garenean, hemendik lau bosi urtera esan dezagun, bai hor, egontzen, une goren bat, non hasi ginen boza goratzen, hasi ginen kanpaina egiten, sustatzen jarraitu alizateko, enplegatzaileek, ikasleak errekrutatuko dituztela beharrezko gaitasunekin. Eskerrik asko.